ongi etorriak ama ume saiora, bigarren denboralditxo honetara, non begirada aldatu dugun pixka bat, edo zabaldu, ez? Eta ikusi nola eragiten duen gizartaren konfigurazioa, edo gure bizi moduak gure amatasunean, edo gure gorputzetan. Bai. Ere bai. Bai, hori da ez, pixka bat oinarri hartuta hiru terminoiek ez, ama, ume horietan oinarrituz, pixkat hiruekin harremana izan zezaketen gai ezberdinak ekarri nahi izan ditugu aurtengo denboraldian. Eta horien inguruan, aurtengoan igual gehiago hori aipatzen genuna ez, aritu eta adituekin egon, baiaz gehiago igual bizipen pertsonalitatik abiatzen ginen, baina uste genuen aurten gai batzuen bueltan gehiago sakontzeak ere merezi zuela. Eta hortarako pres gaude gaur ere. Bai, eta bada kontu bat, hilerokoa dugun gorputzetan, asko hitz egiten ez dena. Eta zu gazteleraz Googleen ziklo menstrual jartzin, eta lehenengo referentzia ateratzen zaizuna klinika pribatu batetara bideratzen gaitu intseminazioak egiten dituen klinika pribatu batetara. Jarraitzen duzu xaguarekin bera, eta bederatzi sarreretatik 3 berdina egiten dute, publizidade horretatik, eta besteetan, zikloa amatasunarekin edo haurdunaldiarekin zehazki duen prozesu bezala aipatzen da. Euskaraz aldiz, Googleen hilerokoa jartzen baduzu, ezberdin gertatzen da. Hilerokoaren faseak, emozioak, aipatzen dira, eta hori Aragorputz kooperatibak esker bada, beraiek egin dituzten lanak agertzen direlako. Zeren, haurdunaldiarekin harremana izateaz gain, gizateriaren erdiak hilabetero bizi dugun prozesuaren inguruan gutxi hitz egiten dela uste dute Aragorputzekoak baita gu ere. Horregatik nahi dugu espazio hau elkarbanatu, zeren zenbat dakigu benetan honen inguruan, zenbat aztertu da, nahikoa, nola transmitituko diegu hau urrengo generazioetai, eta horretarako gurekin enara daukagu, ongi etorri enara, Aragorputz kooperatibako kidea, zuek ziklikoak garela diozute, zer esan nahi zute horrekin? Bueno, lehenbizi mila esker, txean egoteko hemen zuekin batera gai hau eta zitze egiteko. Guretzat ziklikotasunaren ideia guk urte guzti hauetan 2018tikan ofizialki daramagu hilerokoaren lanketa guzti hauek sozializatzen, ez eta Jon eta biok garela langileak aurretikan ere ez, gure behak eta propioak egin genituen, eta bar. Eta guretzat ziklikotasuna paradigma oso baten ideia da, baina sinpletuz ez, osea guk sentitzen dugu bizitza bera ziklikoa dela eta ahaztu egin dugula linealtasun ez, eskatzen zaigun linealtasun hontan. Guk horri, de hecho, bakizute batzuetan ere garrantzitsua dela gauzak gogorki edo krudelki ez, kontzeptualizatzea, gero posibilizateko hortan sakondu guk honi deitu izan diogu bortizkeria lineala, badakigu gaur egun hainbat bortizkeriren artean gaudela, baina badago oro hileroko daukagun gorputzetan ematen den linealtasun horren bortizkeria operatzen, ez da, orduan, nolabait maila makro batean pentsatzen dugu, ez, bizitza ziklikoa dela, zuaitzak ziklikoak direla, osea, dena dela ziklikoa, eta guk oro ari digutela gogorarazten edo saiatzen sartzen ideia hori ez dela egia, ez? Linealtasuna dela bidea, eta orduan egunero egon bar gara berdin, egunero egon bar gara produktibak, alai, ez? Hau guztia da, oso bortitza, hilerokoa dugunentzat, eta ziklikotasun baten baitan bizi garen gorputzez, esaten zenuen bezala inara, uneko erdia baino gehiago garen guzti hauek, ez? Orduan, horrelako zerbait guretzat hau da hasiera bat, ziklikotasun hori aitortzea, eta bai, maila makroan nola, baita edo kanpo maila horretan behatzea, baita ere gure barruan, ze esan bezala, denak badakigun bezala eguneroz gaude berdin, eta hortaz gain ere bai, badago beste linealtasun bat ere oso bortitza dena ematen duela, bizitzan egin behar dela ibilbide bat, ezta? Osea, eskolara jun, unibertsitatera jun, ezkondo horrek izan, eta nolabait, naizta guk bagabiltzan gure saiakera berenetan, hau ertz guztietatikan desera ikitzeko, sisteman jarraitzen digu esaten hori dela benetako bizitza. Orduan,
horren kontra edo hori desmontatzen joateko guretzako ikuspegi ziklikoa ezinbestekoa da. Baina harren, ez, oso esanguretxe izan zen, orain dela urte bat, edo bi goienez, hori aitortu zela lehenengo aldiz adibidez, ez, bajak edo, klinikoki diagnostikatzea hilerokoaren mina, dela ondorioetako bat, ez, baina hori invisibilizatua genuen, ez, zerbait popularki, nik uste dut hori behintzat sozialki denak edo, hilerokoa bizi izan dugun guztiak badakigunak maila altuago edo gutxiago batean hori errealitate bat dela, existentzia bat, ez, baina Eta zergatik, hori, esatuzu ja, zuek pixkat pertsonalki lehenagoti ja honen inguruan hausnartzen hasia zinetela, baina ze momentutan erabaki zenuten, hau lantzearen beharra ez, pixka kanpora begira edo helarazteko behar bat edo honekin ikasteroak, saioak egiteko behar hori edo nola planteatu zenuten? Batzen duzun bezala nik uste dut, hori ez, ikusgarriagoa den hilerokoaren min fisikoaz gain, badakigula badaudela bestelako min batzuek oraindik ere zailagoak direla aitortzen, eta oraindik ere ez, osasun mentalarekin zer ikusi dutenak, hau da, hori da izeberraren ez, izotz mendiaren punta ez, min fisiko hori noski dela terriblea, eta gogoratu behar dugu gaur egun oraindik ere endometriosi ez, dela igual gaitzik bortitzen hilerokoaren bueltan bat ardatzen dutela diagnostikoak 7 eta 8 urte. Ez, hau da, dagoen media jartzen zaizkidala hile guztiak puntan, zeiruditzen zait oso esanguratxoa hori horrela izatea. Orduan Jonek bere prozesuanik bere xiki asko sufritzen nuen aurre hilerokoaren fase horretan, negar asko egiten nuen, eta nolabait hor topatu ginen plataforma virtual batean, Erika Irustak lan asko egin du hildontan, urteak daramatza, eta hor topatu ginen Jon eta biok, eta hor niretzat eskantxo handia izan zen, ikusi nuenean beste batzuek ere aurre hilerokaren fase horretan negar egiten zutela, ez? Hor da, el punto, esaten zula, bale, ez naiz ni, ez nago eroa, ziklikoa naiz, ez? Osea, ulertze momentu hori izan zen hain fuertean eretzako, haustura oso garrantzitsua izan zela, gero Jonerekin harreman handia sortu genuen, eta ikusi genuen hau ezin genuela gure barruan gelditu. Osea, gu bezala bazeudela hainbat eta hainbat pertsona, genekiela intuizioz horrela zeudela bizitzen hau guztia, eta hortikan esan genuen, guazen poliki hau guztia sozializatzera gure prozesu propioa respetatu zere, ze, ara gorputzen, igual zuek bezala ere ez, beti goaz abiatzen gure behar propiotatikan hori landuz eta hori sozializatuz, beraz, horrela izan zen pixka bat gure hasiera. Bai, ez, baina, ze beharra dugun erendik, ontaz hitz egiteko, eta nik uste dut, eta sinestu nahi dut, azkeneko belaunaldi gazteagoekin lortu dugula pixka normalizatzea, edo behintzat nesken artean, igual ez lehen bezain tabu izatea, baina bihaze puntoraino lehen ez, oso modu, nik oraindik oroitzen dut, nire hilerokoa jisten aste zitzaienean gelan batzuk, eta batzuk ez zutela hitz egin nahi, ez da aipatu nahi, ez, gordeitzen duzun zerbait, eta, klaro, horren ondoriotaz ja ere gutxiago, ez, invisibilizatzen badugu existentzia bera. Nik uste dut badagola hor, baina ze puntuaino bizi garen hori ez, zerbait oinarrizkoa ziklikotasun maiztasun batekin pasatzen dena, eta bizitu garela hain bizkarra ematen horri, inkluso ez, lehenengo estudio universitario egin dena gaian inguruan, 2018 edo gutxiago. Eren egun. Pentsa. Zela, ikargarria, zenbat azterketa kliniko egin dira, ikerketak gizonen gorputzaren baitan eta gizonen fisiologian oinarrituz. Bai. Eta emakumeen oinarrizko zerbaitetan, ez? Oraintxe hasi garela pixka bat mai gaineratzen, ez? Bai, niri puntu hortan beti gogora, gustatzen zaita asko ekartzea ideia denak garela ez hileroko baten ondorio. Ez? Osea, gure amak hilerokoa zuen esker gu hemen gaude. Zakit, hori ja, como que esaten duzu, a ver, peña, ¿qué pasa, no? Hori da, nola ematen aldigu bizitzari, zeda bizitza. Hainbesteko deskaroakin, ez? Bizkarra, pixka bat, olateratzen zaita. Eta zenbat mito, Zenbat mito, zenbat irain. Eufemismo, pila bat, Dena estaltzearen izenean, ez? Edo... Bai, baina aldi berean egon da oso gordeta, baina beste sortu dire gauza negatibo asko, ez zaude hilerokoarekin, edo? Edo ez egin, beste momentu batzuetan, ezin zen ditun gauza konkretuak egin, hilerokoak zinen bitartean. Hori oraindekan
gure amonak bizirikan daude, esan nahi dut, ez direla, hori orain dela 1000 urte gertatzen zen, ez? Osea, orain dekan gorputzoiek jasan dituztela horrelako historia guzti hauek bizirik daude. Oran hori da pixka bat guri ematen diguna deseraiki behar den dimentsioa, ez? Toria, eta zertan eragiten digu guri ziklikoak izaten eta hilerokoa, hilerokoa dugu, adin edo fase biziko fase batean, baina, ziklikoak bagara igual lehenagotik edo ez, argitu iguzu pixka. Bai. Guk ere, gure ikerketa propioak eta esan dakoa, ez? Guretzako ibilbide guztia autoformazioan eta formazio kolektiboan ematen dugu, ze hori ikerketa oso gutxi daude, naiz eta, badauden profesional batzuek, badaudela hor, venga, ez? Saiakeran, badena da intuizioz eta osatzen goazen talde horietan partekatzen ditugun jakintzak, ze hori ere bai oso aitortzekoa da, ez? Guretzat autopolitikoa da, guk badakigula, gure korputzak badakiela, ez? Eta ez duela etorri behar inongo señor hori guri kontatzea nola den historia, zau ere badago gertatzen hortikan, aunque parezca increíble. Orduan, eragina, bai, zenion bezala, bai, hilerokoa jaisten zaigunetekan, hor gure gorputza pres dagoela, ziklikotasuna hasteko, nolabait, pasatzen ditugu gutxi gora bera 40 urte ziklikoak izaten, ez? Gerora ere guk ez dakigu, guk gaina ez dugu hitz egiten gure gorputzetatik pasa ez diren prozesuetaz, ez? Klimaterio, menopausiaren dikan ez gara hor iritsi, baina, klaro, ziklikotasun horrek asko eragiten digu, gu ez gara lineala, gure hormonen dantza bat dago, estrogenoak eta progesterona arteko dantza bat dago, gure, nolabait gure oreka, gure osasuna mantentzeko, ez? Orduan, ere bai, aipatzen zenuen ainara beste gauzetako bat guk beti gaudela ere bai hor saiatzen beste irakurketa batzuek ematen, hilerokoaren inguruan hitz egiten dugun guzti hori dela kristona eta gure saiakera guztiak ere normalen beti da negatiboan. Ez? Eta ez zaigu okurritzen esatea, bai, daukat mina, dago oso ondo, hortik anastea, ez? Aitortzea minak eta baina guk esaten dugu, aurre ovulazioaren fasean, ez? Dela hilerokoa eta gero, hor ja, azkeneko odol isuri horiek eta gero, gure estrogenoak igotzen hasten dira, orduan hor, nolabait energia igotzen ari da, ez du inoiz esaten, zen indartxu nagoen, aurre ovulazioaren fasean nago, ez? Direla gauzak, gaudela saiakera hortan noski, baina oraindik ere, nolabait beste... Ze premen nago, edo jakoekin nago, beti markatzen dugu txar hori, ez? Hori da. Ta goratu behar dugu, badaudela, ez? Badaudela inbat gauza eder, gure berjaiotza hori edo bizitzen aldugun, ez? Hilerokoa pausatu izan bali madugu, deskantxito pixka, eta gero ziurrenikan aurre ovulazioaren fasean, egongo gara energikak. Eta hori izaten da arriskua, eta guk askotan entzun dugu hau bai naiz ni. Ez? Hor momentu horretan, bai zarazu, aurreko etzinen zu, eta hor da erotzen garenean gure baitan, ze, klaro, sistemak horrela nahi gaitu. Zegara oso produktibak. Hori da, produktibak, guretzako guk egin dugun irakurketa urte guzti hauetan da, sistemari gehien gustatzen zizkion gure faseak, direla aurre ovulazioa, godalako energia, ez da pixkat eredu hegemonikoaren gertutikan, ez, daukagu puntx eta bar, eta, klaro, ovulazioaren fasea, ze hor izaten algarama. Baina, klaro, aurre hileroka eta hilerokoa, ez zaizkio gustatzen sistemari. Eta kasualmente horiek diran markatzen ditugunak eta negatibizatzen ditugunak gehien. Horixen, orduan. Esan duzu klimaterio. Klimaterio. Zer da klimaterio? Klimaterio da... Zaten egon klimaterioan. Igual. Daukago hori menarkia, lehenbiziko hileroka, gero ziklikotasunaren fasea, eta gero iristen gara puntu batera non hasten diren berriz gure hormonak aldatzen. Gaur egun horri deitzen diogu edo gizartan orokorrean menopausia. Baina menopausia berez da azkeneko hilerokoa. Da menarkia bezala, baina azkena da menopausia. Erdibideko garai hori, non hasten diren beste nolabaiteko mugimendu hormonal batzuek, horri deitzen zaio klimaterio. Irauten alduela ere, bai, queridas. 8-10 urteren bueltan. Orduan ez da ere gauza bat azteko existitzen dela, ez? Osea, batzuek motxian dute fase hori, eta segituan iristen zaia azkeneko hilerokori, baina beste batzuek, eta horrek kriston tabua dago, sofokoak, ez da, beriz ere medikalizazio prozesua, mandanga handia. Bai, eta esaten genuen, ez? Edo itziten nahi zinen, ez jakitasun edo invisibilizazioen ondorioz, ez? Bai, patzen fase horiek eta hormonek eragiten duten
gora bera emozional, produktibista, reproduktibista dena delako ez gain ere, hormonek ere fisikoki duten eragina, eta horra ez, kirol munduan, orain, esaten nuen, orain txegin dira lehenengo ikerketak, batean, erakusten nahi dira ere bai, zer nolako eragina, bizitu garela bizkarra edo ez ikusiren egiten gauza askori, hori mundu igual oso, nuke, oso top-topean, baina, elitezko kirolariak izan daitezken kasutan, ze punturaino izan den oinarri gizonaren gorputza denerako, ez? Eta orain ikusten direla, badibidez, nera bezaroan, badibidez, lehenengo hierokoak dituzunean, oraindik regulazio prozesu batean zauden, amazkenan, ez? Ohikoa da, emakumeak gehiago puztutzarena, eta hor, dietak, nutrizioak, eta ez dira betetzen espektatibak, edo pixua ez dago kiolekuan, eske, igual ari zara obiatzen beste faktore pila bat, emakume edo zikloa duten gorputzetan, asko eragiten aldutenak, ez? Eta guzti hori, orain... Baina hor berriz, ez da kontutan hartzen, igual, profesionaltasun zeran, normalan zaudenean, baina bai kontutan hartu da, regla mozteko. Hori bai. Regla hilerokoa... Fertilizazioa mugatzeko, edo... Bai, edo gorputzak baldintzatzeko. Horretarako bai izan da kontutan. Negatiborako, beti dago kontutan, baina positiboa izan daitekena, ez? Zeren bai, ez? Bat zer gimnasian eta horrelako kiroletan, eta gainean ikustut hori, denok pixka pentsatzen jartzen dela, ez? Gertatu zaigola noiz, hori esaten zuna, ez fisikoki egun batean korrikateatzea zoaz, eta te cuesta la vida, ez? Como, egin ditut 2 kilometro, eta gorputzak etzian jarraitzen, eta joteza hortik aste betera, eta batean egun hortan, ez? Daukazu, esaten zuna, punch, energia bat, super ezberdina, ez? Eta eta inkluso ze gutxi begiratu diogun gorputzaren alerta gisa, ez? Esan nahi dut, azalean rontxoi bat ateatzen bazaigu, orokorrean, ez? Egitean edo jongo gara, edo zergatik atera zaitau, medikura, baina hilerokoara izan daitekela alerma oso argigarri bat, ez? Benetan jakingo bagenu eta irakurtzen eta ulertzen gure ziklikotasuna, eta ostra, zergatik gertatzen nahi zaitau, edo hilerokoa gutxitzen nahi zait batean pila bat, edo min gehiago daukat azken aldian, baina horri ere egin diogu askotan, guretzat ez da alerta seinale bat, gure gorputzaren. Claro, eta hor dagoen gainera, nolabait gure autokonfirmazioa izaten da medikura joaten balen magara, ez? Denak badakigu existitzen den bakarra, oraindik ere, 2024, gauden honetan direla ibuprofenoak eta antisorgailuak. Eta ez dago besterik. Orduan, karo, medikura balen mazoaz ere, erantzun horrekin topat. Hori izango da dagoen erantzuna. Orduan oso zaila da, eta horregatik ere, gure auto hau, badakizuten bezala asko hitz egiteaz gaiaz, oro espazio guztietan, ze uste dugu denbora guztian, gaudela horrekin gure zikloan, eta ezin dugu jasan zenbait momentuetan. Eta kultur ezberdin eta, aztertu duzute beste kulturetan nola landu den, edo nola lantzen den? Badugu adibideren bat, esate duzula, hauek jarraitu harretu bide hau. Ez, guk badakizute asko guretzako hori handia da, oraindik ere biaialako, ez, Mesoamerikako lurretan, hor erresistentziako emakume mugimendu asko jarraitzen ditugula oso gertutik, ze uste dugu beraiek oraindik gauza batzuek ez dituztela ahaztu, ez? Gogoratzen dituztela, orduan beraien gana nolabait, bai, jotzen dugu askotan gure, nolabaiteko, orain gabiltzaeko feminismoarekin bere xikilanketan, beraiek asko gogoratzen dute, eta gu ez, nolabait, Europa honetan, orduan, nik uste dut behar duela izan dena, ez dagoela como gaur egongo guk ez dugu topatu horrelako utopiaren bat, bai uste dugu pasatzen dela asko gure aitortza propiotatikan. Ze horrere askotan topatu izan ditugu guraso, heldu, irakasle, nahi dituztela kontatu bestelako errelato eta imaginario batzuek, baina beraiek ez dituzte sinesten. Eta horrek hori, bakizuten bezala zuek, hori aurrak badakite. Posible diozu egon kontatzen pelikula bat, baina igual zuk ez bali mazara izaten ari zintzoa pelikula horrekin, ez bali mauzu sinesten, igual aurrak ere ez du sinestuko, ez esango zer raro, ez? Eta hau dago gertatzen. Nik uste dut, niretzat bai badago guzti honetan zerbait igual simplea, baina zaialdi berean, eta hori ezakit beste kultura batzuek gu geuk ere landa eremuan, ez? Berriz ere bueltatzea naturara eta ikustea uneoroko ziklo hauek, aitortzea. Ulertzea erleen garrantzia. Horrek denak
ematen aldigula gure konexio hauek berreskuratzeko bide bat. Nire ustez, orain gure kontestu honetan horrelako zerbait, ja denak, gizarte dena badakigun bezala maila globalizatu honetan, pues gaude oso deskonektatuak bizitzaz, ez? Eta dauden politika guztia gainera diren bizitzaren kontra, orduan, aitortzea hemen duguna, guk duguna, ez? Izan txikia edo izan xumea, guretzat, gorputzetikan beti berresten dugu balio handikoa dela, ze benetan hor dago zintzotasuna, eta ezin ditugu errelato berriak sortu guk geuk, gure relatoa ez balin badugu errebisatu, ez? Guk geuk gure lehenbiziko hilerokoa, guk entzun ditugu 800.000 historia, eta horietatikan 189 dire, pues trauma bat, edo egoera oso deseroso bat, edo oso mingarria. Orduan oso zaila da, gure ustez, hori posible izatea transmititu beste modu batean guk geuk ez balin badugu egin hausnarketa bat, zergatikana izan zenola, hau ere beste batzuekin komentatu, ez? Beste aliatuak diren pertsonekin hitz egin, eta zuria nola izan zen, hor badago lanketa bat, gure ustetan xinplea, edo bakarrikan beharko genula beste lagun bat, ez? Iraultza feminista beste lagun batekin hasteko nahikoa dugu, hasteko hontaz hitz egiten. Ze orduan bai, gero benetan, inkluso aurrei, ez? Transmititzea, nire lehenbiziko jokoa izan zen horrela, baina nik nahi dut orain zuria izatea horrela, ez? Izatea oso zintzoak, ze hau ez da gurea, osasane dut, hau da, de los tiempos, ez? Orduan gorain, gaude hemen, momentu honetan, saiatzen desera ikitzen hau guztia jakin daudela, maratoi izugarri bat, direlako kapasko, gai asko, elkartzen direla gure uteroan. Eta guk askotan minaren kontua beti ateratzen dela, ez? Esaten dugu, klaro, zu ari duzu pairatzen zure uteroan mina, baina hau ez da bakarrekan zurea. Hau da min bat sistemikoa, hau da min bat oso soziala. Eta hortaz, bakardade hortatikan ateratzea, isolamendu hortatikan ateratzea, da lehenbiziko pausua zalantzari gabe, hori, zintzoak izateko eta posible izateko hau zeitortu daukan toki politikotik. Ze hau politikoa da. Eta pentsatzen egin nintzen, eta pixkat ere lotura eginez, ez? Saio honen, ez? Matasunen zehar lerroarekin, baina mina igual dela gehienez ere gaur egun gure ziklikotasunari edo hilerokoari begiratzen jartzen algaituen zerbait, ze gaitoteko guztia ez, esaten hona da, asumitzen dugu oso kapa estalio batean bizitzaren prozesu bat, eta inkluso esaten zerona, ez? Ugalkortasun eta den sistema guztiak oinarritu dira ziklikoa diren gorputzen baitan, bestea da preservatiboa eta punto. Nik ez dut ezagutzen gizon bateri eskinitako tratamendu bat. Ez? Horrek izan ditzazken ondorioekin gure gorputzetan, ezakitze, ugalkortasunan, eta gero nik uste dut, baina bat batean bai agertzen dena melonazo bezala da, amatasunen desira agertzen denean, eta hor bat batean, ez? Arazoak sortatzen badira. Orduan bat batean, ez dugu, ostras, ez? Agian ere ziklikotasuna du zer ikusia guzti honekin, ez? Eta agian urte guzti hauetan bosta xola izan zedana, edo atentzio jarri ez diodana, edo hortan egon marko luken osasunari, begiratu ez diodan hortan, batean, ez? Eta hor gaur egun dugun melonaza, ez? Fertilizazio prozesuen igoera, justo gaineratzo begiratzen nuela datua pixkat, eta flipatzen nuela, gaur egun Estatu Espainolean jaiodien 10 urmetatik bat da fertilizazio prozesuen baitan jaiotakoa, ez? Eta hori bertan jaio direnak, ze gero ja estatu mailan dagoen merkatua honekin kanpora begira ja da ikaragarria, ez? Baina, eta hor ere ez dakitze puntoraino egiten den analisi zuzen bat, edo den klinika batera zoa, zemongo dizute ABC, ez? Zu jarraitu pauso hauek, tratamendu kimiko edo prozedimendu hau, eta ez dakit hor ere ari diren atentzionaikoa jartzen, zegero da superroiko hori, ez? Ukinuen lehenengoa reproduzioa asistitu bidez, eta gero bapetan gelitu nintzen ordun, ez? Su berroikoa den gertaera bat. Baina hor gertatzen da. Bai, hor gure ustez eta hor oso kritika gara, eta batzuetan badakigu oso gai delikatua dela, eta bakizut ere bai, gure bidea maitasunez beteta dagoela, ez? Baina beti da, hori da, aipatzen zen, bakarrekan jartzen da fokoa amatasunaren bueltan. Guretzat hau hasten da ere bai, aurrek dituzten liburuetatekan. Guk egin ditugu ikertu, eskola ezberdinetan dauden liburu asko, eta hor berriz ere da ugalketa aparatoa. Guk hemen esaten dugu, ez, noski da ugaltzeko aparato bat, baina ugaldu, erabiliko dugu horretarako, bizitzan behin, 2, 3, eta ja, hau da, urte gutxi batzuek. Bestelako guztian, gu ari gara
jarraitzen dugu ziklatzen, eta ziklatze horrek badauka garrantzi handi bat. Eta beti hitz egiten dugu hilerokoaren zikloaz, baina guri gustatzen zaigu ere bai, gustatuko litzaiguke poliki-poliki joatea jartzen balioan ovulazioa. Ze ovulazioa da gakoa, guretzat daukagu hasta pegatina bat. Dela, ematen denean, momentu hori, non estrogenoak eta progesterona eman diren, dantza hori eman den, eta orduan ovulatzen dugu. Ovulazio horrek, gure baitan, ezurrak, ilea, azala, mantentzen du osasun bat. Eta, klaro, ovulazioni ez diogu erreparatzen, amatasunaren buelta gabe, baina badakigu, adibidez, dauden ikerketa gutxiek esaten dute, antisorgailuak erabili dituzten emakume askok, hori 50-60 urteren bueltan, ezurren arazoak izaten ari direla, artrosia eta bar, eta hori, zalantzarik gabe da, ovulazio hori eman ez delako. Ze antisorgailuak egiten dutena da, ovulazioa ekidin. Orduan, hori oso grabea da, baina esaten dizudan bezala oso, ditu kapa asko eta oso hasten da asko daukagun hezkuntzatik. Zergatik, ez? Jarraitu behar dugu deitzen ugalketa aparatua, guk autoa dugu ez ama izateko, eta guretzako ovulazioa oso garrantzitsua da, baina gaur bertan, joan naiz odola analisiak egitera, hau como anekdota, ez? Eta aurrekoan eskatu nion nire medikuari mesedez jartzeko progesterona eta hormona analisiak egiteko, jen baitan. Eta esan ditez ez balen badago patologiarik, eta esan nion, badakizu ni nagoela nire zikloa behatzen. Hau da, nire autosasunerako nire bidea. Mesedez, jarri hori. Ez, ja ezin da. Horrek badu, gastu txiki bat gehiago, osasungintzan, eta naiz eta zujun, zure registroekin nik joan naizen bezala, guztia sozializatzera esatera, ni nahi dudala zaindu nire gorputza, nik ez dut nahi sartu medikalizazio prozesuetan, ez? Hau ez badu baten ditzen, guk daukagun irakurketa da sistemak dituela pastiz pa todas las fases. Eta orduan, honen kontra juteko, hori hartu behar dugu gure autopropioa egiteko behaketa hauek, baina ez zaigu jartzen gure alde, ez? Nik neuk ohaintzen bizipen hau izan dut. Orduan, horrela daude gauzak, ez? Honen aurrean, klaro, sistemari asko zer gehiago konbeni zaizkio klinika fertilizante hauek. Baina oso terriblea da. Ze benetan insistitzen dut ovulazioa dela gakoa eta ovulazioa sano eman gabe, sano. Gaur egun badakigu gure ovulazioak daudela oso eskaxak, daukagulako kutsadura ambiental izugarria, beste adierazle oso potente bat ere bai, hilerokoa jeistea aurrei geroz eta lehenago, ari ditugu entzuten 8 eta 7 urteko neskatxe hilerokoa jeisten ari zaiela, hori da guretzat oso grabea, de titular de periodiko, ezakin dola esan, ez? Horri da oso adierazlea, ze estres, kutsadura mailetan gabiltzan mugitzen, eta nola hori lehenbiziko gorputzei da, uteroa dugun gorputzei eragiten gaituela. Orduan, nos lo respiramos. Ez, eta harinetza petxatzen, eta gero ere puntu hortara iristen dene, ez? Inkluso, ze tristura den, hori hain deskonektatuak bizita gure gorputzan gertatzen dien, daude bi aldeak, ez? Baina askok igual ez dakitela ere, hori ugalketarako arazoa duten momentura arte, inkluso reserva ovarikoa limitatua dela, edo horrelako kontzeptuak, ez? Esaten, ostra, gure gorputza, ez? Edo amatasunarik lotuta, beste superritz famatu, zoru pelbikoaren. Orain, amatasunan baitan agertzen da pataleko guztietatik, eta orain jarri da oso mai gainean, baina hori da, txikitatik zaindu behar dut zerbait, bereziki emakumeok, eta baina da, iristen denen arazoa orduan hitz egingo dugu hortaz, ez? Baina bitartean da, jarraitu... Eta zure superkontzientzia guzti honetan zen, niri begiak irekitzen ari dizkidazu, eta nahiko gertu zaituztegu orokorrean, badakigu, zuek, juden zaretenean eskoletara, edo gurasoekin hitz egitera, ze topatzen duzute? Ez jakintasun erraldoi bat? Guretzat eskoletan oso adierazgarria da, eta beti aipatzen dugu, mikro guztian aurrean aurrak. Naiz ta ez jakin, zen mutiko askok ez dakite, zer den hilerokoa, ez? Gu 5., 6. mailaren bueltan ibiltzen gara lanketak egiten eskoletan, eta batzuek ez dakite, baina badakite lotxa, nazka eta mina. Ez dakite ez da zer den, baina lotxa, nazka eta mina da, behin eta berriz ateratzen diren hitzak. Horan, aurrak ez dute gezurrik esaten, ez? Esaten dugu normalean, orduan, hau da oso adierazgarria. Eta gero, baitopatzen dugu asko, ja dena dago ondo, ja ez daude tabuak, eta badakigu, eta guk autortzen dugu, gure feminista aurrekoa, guk geuk egiten ari garen piko ipalako lan guztia hau, ez? Hori guztiari aitortza bat eman nahi dugu,
Baina orokorrean guri bajoi asko ematen digu esaten digutenen, ez, hemen da dena naturala. Da como, bueno, a ver si esaten dute aurrek, ez? Eta normalan aurrek ez dute hori esaten. Eta helduekin pues, lehen pixka bat aipatzen nuena, badago gogo bat, eta guk asko miresten dugu, eta balioan jartzen dugu une oro, guztia beste modu batzuetan, relatatzeko eta beste historia batzuek kontatzeko, baina guretzat ezinbestekoa da norberaren hausnarketa prozesu bat egitea benetan, transmisio hauek zintzuak izateko. Orduan, bueno, pues irakaslekin denetatik bizi izan dugu, inkluso baten bat joan izan zaigu saiotikan, ez? Ta hori bai dela, bueno, oso adierazgarria. Gu badakigu maratoi badela hau, osea, urtetako lana izango dela, orduan saiatzen gera dimentsio zartzen, baina bueno, badago jendea oso aliatua gogo askorekin, orokorrean ere tailerretara eta horrela datozen asko, hau gero oso polita da, badakite pila bat, bakarrikan behar dute espazio bat, balioan jartzeko beraiek egin duten lan hori, ez? Eta sentitzeko ez daudela bakarri guzti horretan, ez? Eta, bueno, eta beste batzuk resistentzia handiak dituzte, gizonezkoekin ere lanketak egin ditugu, eta ere gehienak izaten da como, wow, osea, zer da hau, osea, nola ezakite zer, ez? Yeah. Eta, bueno, gero bakoitzaren loturak ere bai ikustea odolarekin, bueno, daudeka pasko. Orokorrean gu konten gabiltza lan egiten, baina ere ditugun resistentziak eta nola ez, guk ikusten dugu hain zentrala, bizitza onaren bidean hain zentrala, bueno, hori eskoletan transmititzea ez da erreixa izaten, baina egia da gero sartzen goaz eskola horietan ikusten dutela kontuaren dimentsioa eta horrekin konten. Bai, ez? Ari nintzen petxatzen ni beti nire anekdota pertsonalekin eta bukatzen. Baina, justo orain dela, bazkariako hilerokoa jetxi zitzadena, komuna nengola munka parabiltzen nik edo, kopa menstruala edo, eta bestutzen talera labaetako bat etorri zen, 3-4 urtekoa edo, eta ikusiz, a ber, ama, eta, klaro, jakin milion dira, hola, odola, eta, que asko, ez? Osa, leheneko bat, eta hori, ez, ez deko, pues da, que asko, ez? Pues, zu gure seguraski izango duzu handiagoa zarenean, zu horreri esker jaio ziren, ez? Balioan jartzen, baina zerreixa den, hori esaten zuen nazka, adibez, kontzeptu hortara jaustea, etengabean. Eta gero beste odol, ez? Hainbat odol ikusten ditugu, eta hainbat odol normalizatuak daude. Bai, da un poco de sustillo. Maten aldu susto berez, orokorra, baina... Bai, baina egia da, adibidez, nire anekdota bat kontatuko dut, nirea ez, nire semearenet, zer da la regla? Ez dakit zer den la regla, eta hilerokoa. Banez, hor, arrakala linguistikoa, eta eskolako batzuk hasi dira flujoa izaten. Flujoa. Vale, eta izenak esan zituen, eta ondo, eta zer da flujoa, bezakit, nor kontatu dizu? Nola kontatzen ari didazu? Zein, nundikan kontatzen ari duzu, zeren, egontzara espazio batean beraiekin komentatzen hau, eta orduan zen, nik ere zio, larritasunik eman nahi, hor, egon nintzen, momentu batean, nizalantzan, ez hitzegin horretan, ez kontatu inorri, zu dakauzun informazio hori, zeren berak ez dizu eman kontatzeko baimena, baina, karo, zaila kudeatzen, zen, zuri kontatu dizute txisme bezala. Ez dakit norrek badu flujo, ja. Ez, badu zerbaitola, badago zerbait hor, ezin dena hitzegin, ezin dena aipatu, eta, karo, naturaltasunez, baina ez ere saiatzen ematen garrantzia, bakoitzaren pribotasunaren... zerbait naturala, ez da ezer gertatzen, zu hori jakiteagatik ez dizu aldatuko, berari ere ez dio aldatuko, ze punturaino berak nahi zuk jakitea. Nola kontatu dizute, ze... Eta beste kontu bat aipatu nahi nuen izteko, baina hori, ze garrantzitsu iruditzen zedan ere egiten ari zareten lanketa hau, eta ze nik behintzat pertsonalen ere bizitu dudalako borroka feministatikan hain justo egon diren tabu eta mito eta egin den tergiversazio guztiagatik ziklikotasuna inguruan eta hilerokoa bepatzen zena, ez? Ez que estar asko la regla, pairatu ditugu hain bestalizelako komentarioak, nik bai bizitu nuela momentu batean horri uko, autu feminista bat zela horri uko egitea, ez? Eta zela como... pues no es que ez, hileroko eukitza batik ez zer, jarraituko dut produktiba izaten, zu bezain bestekoa izaten, ez? Eta honek niri ez dit eragiten, ze ematen zuen hori eukitzak gutxi esten zizula edo zaurgarriagoa egiten zintuela,
Eta hori nik uste dut ere hortik, feminismotik nahi gabe uko egin diogula denbora luzez, eta nik uste dut ere borroka feministatik, pixkat hau mai gainean jartzea, baina leku egokitik eta horreri ematean mertzaion garrantzia, oso beharrez. Eta gonbidatzen ditugu zuen web horrira sartzen ere bai jendeari, zeren beno, badaude gako asko, hori kontzientzia izateko eta amatasuna ere planifikatzeko, edo, behintzat ezagutzeko gure gorputza, zeren askotan iristen gara momentu batetara, non ez gara kontziente gauza askotaz, eta ez sustorik hartzeko, gerora... Bai, hori da, eragina eta dauden ondorio txar guztiek ere aintzat hartzeko, erabakiak hartzera. Eta oso polite egiten zutelako. Esker. Bueno, mil esker. Zuei, placer bat, eskerrik asko.